gizona eta sugea. Neguaren erraian hotz gogorren artean, izozturik zeudela bazterrak, gizon errukior eta bihotz biguneko batek hartu zuen etxean sugea. Balagatzen zuen ahaleginez, ematen zion esnea eta sukaldeko sokondoa berotu zedin. Heldu zen udaberria eta nola ondo biziaz gizendu zen sugea, hasi zitzaion mistoa edo venenoa, eta jaiki zen auzikitzeko gizona bere ongileari. Haserretu zitzaion honi, hartu zuen makila bat eta diotza. Utikan hemendik, zoaz nire etxetik urruti, esker gaiztoko hori. Zer, nik errukirik handienarekin eman negua ondo igarotzeko toki ezin hobea, jangarritzat esnea, berotegitzat sukalde bazterra, eta gizen eginda premia igarota gaitz egin niri? Hilko zaitut bertan berehala irteten ez baduzu nire etxetik. Bai berriz, isiltzotik irten beharrean gaizki egin aiaz damutu eta jasotzen du burua, ateratzen du estena eta sartu nahi zion bere ongileari. Gaiztoari egiten zaion mesedea egilarentzat da kaltea. Ez du honek esan nahi, kristauak gaizki egingo duela on eginez bere etsaiari lurrekoari. Jesukristok agintzen digu erantzuteko guk on eginekin, gaizki nahi edo egin digutenei. Eskatzeko aita zerukoari beragaitik, maite izateko bihotzez izan gaitezen bere umeak, ikusirik nola erortzen diren eurilurraren ongarriak gaiztoen eta honen soroetara. Aintzinako esana da, egin ondo edozeini begiratu gaben hori. Ipuinak bakarrik esan nahi du, nolakoak diren gaizto asko, zein esker galdukoak, nola ezagutzarik ez duten egiten zaizkien mesedengatik.